Norberak daki ondoen, zer den eraso zer txantxa, norekin da zen ordutan, joan nahi etxerantza, non hasten den abusua, non amaitzen konfiantza, zer den menpekotasuna, eta zer adiskidantza. Feminismoak indarrak, metatzera garamatza, sare zularezina, konplizeen aliantza, ongi etorria zara, zatoz izan segurantza, iraultza honen musikan, egingo dugu dantza. Eta egun moreko manifestazioan parte hartzeagatik. Onartezina da, jaiak eraso sexistei aurre egiten hasi beharra. Eraso sexistak gertatu direlako, eta gehiagotan gertatzen hartuko dugula adierazteko. Barkatu eragozpenak, baina emakumeok etangoa erasotzen eta eraitzen ari gaituzte. Tira, badakizu zumarragan azken aldian belartxak ugari dabilela. Sortu nahi dugun baratza askea zapuztu nahian. Erasotzaile sexistez ari gara, emakumeak erasotzea erabakitzen duten gizon horietaz. Belartze hauek oso eraso dabiz baratzetik. Uste dutelako, beraien erasoek ez dutela zigorrik izango, ez aiela kargu hartuko, baina oso oker daude. Manifestazio honek berak erakutsi du herri oso bat duela aurren erasotzaile bakoitzak. Ez dugula belartzelik onartzen gure baratzan, eta zizaitik kanporatuko ditugula gure sorotik. Hemen bildu garenok erakusten dugun bezala, erasoi erantzutea ez da neska gazteon ardura. Ez emakumeon ardura, denon ardura da. Guztion ardura da. Beraz, erasoren baten lekuko izan ezkero, beti eta uneoroen berasutuaren nahi errespetatuz, denon artean bidaliko dugu belartxarrak konpostara autodefentsa feministaren bidetik. Argitzi nahi dugu belartxarrak ez direla ongitorria Zumarragako festetan. Erasotzailea txonagotik kanpoa. Matxiru loentzun. Beren jena gurea zitoko zaitugu. Alaitasunez, parekidetasunek errespetuz eta denon onerako jaiekin jarraitza guri dagokigu orain. Horretan lagunduko digute atzoko gisak afal orduan, eta lastipes labasu eta liguaua afal ondorengo parrandan. Egun morea aldarrikepenerako zezik gozatzeko egun paregabea ere izan dadin. Gogoratu, ligote osanoak eta plazerrak esketzen dizkiguten aukera guztiak. Beren jena gurean jan daiteke, entxalaan, arrazarekin edo labean. Plazerraren modu askotan topa daiteke. Beraz, aniztasunean murgildu eta gozatzera gonbiatzen zaituzte. Jaietan ere eraso sisterik gabe. Gora borroka feminista, gora Zumarrako festak!